Aitorrek eraikuntzan egiten zuen lan igeltzeroa zen, 28 urterekin lan barik geratu eta ama jostuna duenez, etxean denbora pasatzeko berari laguntzen hasi zen oinarrizko zereginetan, jostura desegiten, albaintzen. Trebea zela ikusita, bere lan etorkizuna hortik bideratzea erabaki zuen eta amarekin Tarratadie enpresa sortu zuen. Aitor bordatuetan espezializatu da. Esaten dau, bai, nik edakote titulu estezena, bakizena eta nik ez dako titulorik. Nik titulu egunero irabazten dut. Bai, hori baitu bide. Hau ez. Ama semeak bat egiten dute, Itziarrek ia mende erdiko esperientzia jarri du eta Aitorrek teknologia berrietan duen abilezia. Makina onak dituzte eskuartean eta eskaera zailenari ere ez diote ezetzik esaten. Duela aste batzuk 25 metroko bela bati kremailera ipini zioten. Itziarrek diozko 14 urterekin hasi zenetik ona nabarmen aldatu dela lan egiteko modua. Arizetatik hasitze, hartazizetatik, menosorrotxa da titarie, beste guztize kanbizo handize. Aldatu zena da lan egin behar den ordu kopurua. Astu itzenaz batzutan txamaduten, ez baduten, zaten, ama, esaten doz, venga bat, sordu de bak, haueko marratu zodin hor zauz. Bihar askoin bide gitxire bazteko. Gaur egunien esaten dauena, trabajar para ser pobre. Gaur ere Santa Lucia eguna izan arren Bermion orratzari kolpe diote.